Egunon, bideo honetan redox ekuazioak aipatuko ditugu. Ez dut kurtsoa berriz hastapenetik hartuko, baizik eta ebaluaketa batean egintzen duten ariketa, eta hortik metodologia berriz azalduko dut. Beraz, gure ariketa bigarren ebaluaketan egintzen duten, eta da, beraz, ebaluaketa honen bigarren ariketa. Ariketa hori titraketari buruz da, baina titraketa egiteko bergenuen erreakzioaren ekuazioa. Eta hori eskatua zen 2 eta 3 galderetan. Beraz, egin behar den lehen gauza, redox ekuazio bat atxamaiteko, dira bi bikoteen, beraz hemen datuetan ikusten dituzuen bikoteak, bi bikoteen erdi ekuazioak idaztea. Eta ondotik, bi ekuazioen erdi ekuazioen batura eginez, lortzen dugu ekuazio orokorra hemen ezagri dudana. Beraz, lehenik egin ditugu bikote bakotsaren erdi ekuazioak. Beraz, erdi ekuazioan idazteko bat dira 4 etapa, eta nik egiten dudana segurri zaiteko da 4 etapak beti zehazten ditut. Beraz, lehen etapan idazten ditugu gure bi espezie kimikoak, eta egin behar duguna hor da orekatu elementu nagusia. Elementu nagusia gure kasuan da MN. Ikusten dugu, ezkerrean eta eskuinean bat direla ber MN kopuruak, beraz jadanik orekatuak dira. Ez dugu deus egin behar. Ondotik, bigarren etapan, orekatu behar dugu oksigeno elementua, beraz. Horren orekatzeko, eskuineko aldean gehitu behar dira H2O molekulak. Beraz, kasunetan orekatzeko oksigenoa behar ditugu gehitu 4 H2O. Ukaiteko ber oksigeno kopurua ezkerrean eta eskuinean. 3. etapa, orain behar dugu hidrogenoa orekatu, beraz hidrogenoa orekatzeko gehituko ditugu H+ joiak ezkerrean. Kontutan hartuz, zenbat hidrogeno ditugun eskuinean. Beraz, kasunetan, bat dira 4 aldiz 2, beraz, 8 H+. Eta azkenik, beraz, 4. etapan orekatu behar ditugu kargak. Kargak elektroiak gehituz ezkerreko aldean. Beraz, hor ikusten dugu, eskuineko aldean baditugu 2 karga plus. Eta ezkerreko aldean momentuko badira 7 plus. Beraz, hor gehitu behar ditugu 5 elektroi ezkerreko aldean orekatzeko. Eta hor bai ukanen dugu gure erdi ekuazioa. Eta beraz orain ber gauza egin behar dugu beste bikotearekin. Hor lortu ditugu bi erdi ekuazioak, baina ez da hortan bukatzen. Redox ekuazioa ukaiteko, behar dugu bi erdi ekuazio horien batura egin. Baina batura ez dugu edonola egiten. Kontutan hartu behar dugu zein diren erreaktiboak eta produktuak gure ekuazioan. Beraz, horren atxamaiteko, berriz hartzen dugu ariketa, eta testu tipian hor identifikatu behar dugu zein diren erreaktiboak. Beraz, kasu honetan hor gorriz ezagri ditut, ongi irakurtzen baduzue testua ikusiko duzue, argiki azaldua dela SO2 eta espezie kimiko hori direla erreaktiboak. Beraz, bi horiek agertu behar dira ekuazioaren ezkerreko aldean. Beraz, orain nire erdi ekuazioak berriz hartu behar ditut eta moldatu behar ditut erreaktiboak
ezkerreko aldean izaiteko gisan. Beraz, hor ezagri dut lehen erdi ekuazioa, ongi da, gure eje aktiboa ezkerrean da, baina bigarrenaren kasuan hor, ikusten duzue, SO2 eskuineko aldean dela, beraz, erdi ekuazio hori alderantziz ezagri beharko dugu. Beraz, berriz idazten dut, SO2 gehi BH2O, berdin, SO lau bi minus, lau H plus, orain batura egiteko ez dugu hola segidan egiten al, kontutan hartu behar ditugu elektroi kopuruak bi lehoetan. Beraz, eginen duguna da bigarren lehoa bider lehen lehoaren elektroi kopurua, beraz, hori guzia bider bost, eta lehen lehoaren zat alderantzizkoa, beraz, eginen dugu lehen lehoa bider bigarren lehoaren elektroi kopurua, beraz, bider bi. Eta hor bai batura egiten aldugu. Beraz, hor egiten dut, gaineko erdi ekuazioaren ezkerreko aldea bider bi, gehi azpiko erdi ekuazioaren ezkerreko aldea bider bost, eta produktuetan, beraz, gaineko erdi ekuazioaren eskuineko partea bider bi, gehi azpiko erdi ekuazioaren eskuineko partea bider bost. Beraz, orain gure ekuazioa simplifikatzen aldugu, matematikako ekuazio batean bezala, bi aldeetan diren ber espezie kimikoak kentzen alditugu. Beraz, hor, H2O ikusten dugu bat direla 10 hemen eta 8 produktuetan. Beraz, kentzen alditugu 8 horiek, eta beraz, hemen gainan ere kendu behar dira hemen 8, beraz, geldituko dira 2. Orain, bergauza H plus joiekin, ikusten duzue, hemen bat dira 20 eta hemen 16. Beraz, kentzen alditugu 16 horiek, eta beraz, hemen ere kendu behar dira 16 eta geldituko dira 4. Eta beraz, hor lortzen dugu gure redox ekuazioa.